Beinola, umetxo bat agertu zen munstroen uartean. Friends, abentura munstroen uartean. Txantxetan ari zara! Izakumea da hau! Dea brutxa! Horrela duzu izena? Ba, bosta xola. Ez zaitezona sekula itzuli! Eman dizudana, San Martin xixa bata. Zaude izelik! Amaren falta handia du gaxoak. Ez zekiten banandu egin beharko zutela. Baina zergatik ezin dira elkarrekin bizi. Gizakiek eta mustroak ezin dira elkarren lagunak izan. Zoria aurka duten arren, oztopoak oztopo, lagunak izango dira. Bueno, txikitxo, hauxe da zure herriska. Friends, abentura munstroen uartean.